Garapen iraunkortasunaren helburuak 2030 urterako munduko pobreziarekin bukatu, gure lurra babestu eta bakea lortzea dira. 18 helburu dira hauek bermatzen dutena. Horien artean, lan kondizio justuak eta hazkunde ekonomikoak bermatzea dago, baina zer lortu nahi da zehazki? Alde batetik esan beharra dugu lan justua guretzat edozeinek lan egiteko aukera izatea dela. Irabazi justuak duen eta familiaren segurtasuna bermatzen duen lana dela. Bestalde, helburu honekin hazkunde ekonomikoa bultzatu nahi da. Horretarako, ezinbestekoa izango da informatika arloa. Munduko ekonomia geroz eta digitalagoa da, eta nahitaezkoa da horretarako sistema informatikoen laguntzak ekonomiaren hazkundea bermatzea. Baina guztia zergatik. Lan kondizio justuak munduko pobreziarekin bukatzeko bidea dela dakigu, baina hala ere, munduan oraindik pertsona askok ez dute lanpostu bateri jotzeko aukera. Eta badaude lanpostu izan da, beharrezko dirua irabazten ez dutenak. Emakumeak eta gazteak dira lanpostu on bat lortzeko arazo gehien dutenak. Estatistikoki, gizonek, 12,5 gehiago irabazten dute emakumeak baino. Behatu den 45 herrialdetatik 40 herrialdetan. Laburduz, hazkunde ekonomikoa eta lan kondizioak bermatzeko, 2030erako plangintzan aktibitate produktiboak, komertzio justua eta finantziazio zerbitzuak laguntzen duen politikengatik apustu egitea espero da. Beraz, jarri gaitezen horretara.